paparrak ikusita, ditu nire esku eta bere esku batan apaltzan, isa joak egingo du lan. Kaixo, bezarkada bat, Euskal Herriko, nago guztieta. Oh, it's good, eh? Akue fundazioak emandako kamisetak, momentuztako. Hau be badatuz nantzeko ikastolatik. Ezan kaixo, kaixo. Kaixo. Bas language, in our language, kaixo. Oh, oso goto. Ezan, gu gara. Gara, zi, ja. Zena zen gote ba, gisa joek. Gu gara. Gu gara. Nantzeko umeak. Nantzeko umeak. Oso ondo. Ezan kala bat. Ezan kala herriko. Mucho, mucho deño, bagoa. Thank you, bye.